Gaurkoan Irungoa Eka Euskaltegira gerturatu gara eta datozen minutuetan gurekin izango dugu Maili Sanz, 24. korrikaren inguruko xehetasun guztiak errepasatzeko, izan ere jada prestaketa lanetan hasiak zarete, ezta Maili? Bai, ja otsaila hasiera hontan ja zegoen ezer geratzen korrika etortzeko eta honezkero martxan gara, bai. Espaldi. Hori da, 2 urtean behin antolatu arren, denbora azkar pasatzen da. Ez dakit, hori gogoratuko dugu, ez, aurreko edizioan, Irun izan zelan, korrikaren abiapuntua. Imaginatzen dut, orduko edizioaren, oraindik oroitzapenarekin hasi dutela, aurtengoaren prestaketa, ez da? Bai. Duela 2 urtekoa esan zoragarria izan zen, lortu genuen herria hankatzgora jartzea modurik politenean, eta lortu genuen jende asko, korrika izatea sare zoragarri bat, eta hortik abiatu nahi izan dugu aurten ere jarraitzeko, bai, dudarik gabe. Konta iguzu pixka bat, imaginatzen dut, aurreko edizioaren ostean, aurtengoaren prestaketak erresagoak izango zaizkizuela, ez? Azkenean, abiapuntu izateak badu lan karga berezi bat atzetik, ez da? Bai, horre kontuan edukitzekoa da, lehenengo eguna denean, azkenean eskualdeko korrika arduradunaz gainera, lehenengo egunaren arduraduna ere badagoela, hau da lan gehiago dago, baina langile edo ordu edo gehiago ere baditugu. Baina hala ere, bai, ez dauka zerikusirik, azkenean erronkak bai ezberdinak dira, azkenean lehenengo eguna antolatzen duzunean, gauza asko antolatu barituzu, jende asko aurre ikusten duzu, eta aurtengo edizioa aldiz, beste gauza bat izango da, eta beste erronka batzuk daude, egia, ordu txikitan jendeak kalera ateratzea, eta baina askoz lasaiago dudarik gabe. Konta iguzu pixka bat, ideia bat egiteko, noiz eta nola hasten da korrika baten prestaketa, zeren gu normalean konturatzen gara da eguna iriste ardenean, baina aurreko hilabeteetan imaginatzen dut lana dagoela, ez? Nola hasten da antolaketa guztia? Korrikaren antolaketa ez da apenas gelditzen. Hau da, korrika bat bukatu eta hurrengoarekin hasten gara. Korrika bukatu eta ikasturte horretan, guk korrika bukatzen dugu aurten apirilean, martxo bukaera apirila inguru horretan, eta ekain horretarako hainbat gauza erabakita daude. Eta hurrengo ikasturtean, korrikarik gabeko ikasturte horretan, hasten gara ibilbideak prestatzen, esan nahi dut, ez dakit, hainbat gauza daude ez zirenak geratzen. Gero beste lan batzuk, korrika baino hilabete batzuk lehenago hasten dira, baina prestaketa guazen esatera horrela orokorra, ez da apenas geratzen. Eta konta iguzu, zein da tokiko euskaltegien lana antolaketa horren barnean, azkenean ulertuta Euskal Herri osoko jarduera bat dela, zein da zuen papera edo egitekoa? Horra antolatuta gaude eskualdeka, guk hemen Bidasoa daukagu, gure kasuan Irun eta Hondarribia hartzen ditugu, eta gure lana da bertako alde batetik korrikaren ibilbidea osatu, antolatu, erabaki, zatitu eta bar egitea, eragileekin harremanetan egotea, lekuko hartzeak eta antolatzeko, eta gero eraberean eskualdean martxan jartzea, hau da, batzordea, korrika txikiak, korrika gazteak, jendea martxan jartzea eta korrikari lotzea. Konta iguzu, orain esan dezakegu otsaila hasieran gaudela, hilabete inguru falta hau dena martxan jartzeko, ez dakit zeintzuk dira oraintxe bertan, oraindik dituzuen egitekoak edo pixka bat, dena prestagoen edo oraindik gauzak lotzeko falta diren. Orain ze puntutan gauden. Ibilbidea itxia daukagu, eta lekuko hartzeak banatzen eta urtarrilean hasi ginen, hortaz, martxa honean doa, baina oraindik lekuko hartze batzuk pendiente dauzkagu hor, norbaitek hartu nahi baldin badu. Eta gero bestalde, korrika egunak, korrika txikiak eta korrika gazteak antolatzea da geratzen zaiguna, udaletxeetan, baimenak eta sartu, ordutegiak zehaztu da. Zirriborroa eta bizkarrezurra egina dago, baina zehaztapen guztiak falta zaizkigu. Zeregin horretan imaginatzen dut talde motorraren laguntza ezinbestekoa izango zaizuela, ez? Zein da beraien papera? Korrika batzordeak, ezinbestekoak dira, Irunen eta Hondarribian bakoitzean badaukagu taldetxo bat. Talde horren egitekoa da azkenean korrika bera egitea, alde batetik korrika laguntzaile kanpaina, korrika lagun kanpaina, kartelak jartzen lagun, informazioa zabaltzen, eta gero erabakiak hartzen, zer egingo dugu, ze gogo dago, ze temperatura dago herrian, eta horretarako beharrezkoa dira beraiek. Eta konta iguzuen, nola egingo duzue aurtengo beroketarik eta hori, ez dakit korrika Irunera iritsia horretik, ekintzak egingo diren eskualdean?
Asmo hori dago, asmoa dago, bueno, korrika txikia egingo da, korrika gaztea ere egingo da, gero agian sakonduko dugu gehiago, baina horiek korrika baino, korrika tarte horretan etorriko dira. Baina hori baino lehen korrika egun bat antolatzen ari gara, batzordearekin batera. Asmoa da martxoaren 21, larunbata aprobetxatzea horretarako. Baina aurreko galderan aipatu bezala, oraindik zehaztapen guztiak egiteke dauzkagu. Zirriborratzen ari gara, aurten bereziki auzo elkarteekin ere lanean ari gara, lehen urtean azkenan oso zentriko gelditu zen dena, ez? Eta aurten nahi genuen pixka eta auzoetara ere eraman edo auzoetatik ekarri, eta lan polita egiten ari gara. Bikain, eta konta iguzu, aurten ze egunetan eta ze ordutan igaroko da korrika Irundik? Aurten desberdin tokatuko zaigu. Martxoaren 24 asteartea, goizeko 4:00 gutxitan, sartuko da korrika Gurutzetik. Usatiletako zea hortan hartuko dugu. Gurutzetik jetxi landetxea zeharkatuko du, baina aurretik igoko da. Eta gero Euskal Herria hiribidetik jetxiko da, Larrendi, Mosku. Eta hortik Arbes ingurura joango da, Palmera Montero, eta hortik ja Behobiako karretera hartuko du. Eta hortikan bide zaharretik, goazen esatera, Berara eramango dugu, Berakoei emango diogu lekukoa. Hau izango da esan bezala, 24 goizean goiz, lanera joan aurretik indarrak hartzeko. Eta hurrengo egunean, apenas 24 ordu beranduago, hilaren 25ean goizeko 5 aldera, hartuko dugu lekukoa Hendaian, Santiago Zubian, eta hor iparralde hiribidetik igoko da, Paseo Kolon, eta San Migueletik Hondarribira eramango dugu, Hondarribin egingo du bere bueltatxoa, eta bueltan Letxunborrotik sartuko da, eta aurrera, eta Lezo Gantxurizketako gaineraino eramango dugu. Eta lehen aurreratu diguzu, baina ez dakit aurten ere hori gazteekin edo herriko txikiekin zerbait egiteko asmorik duzuen, zen imaginatzen dut haien gainean korrika eramatea garrantzitsua izango dela ere, ezta? Dudarik gabe, ikastetxeak oso garrantzitsuak dira korrikaren ekosistema honetan, ez? Alde batetik korrikak eskaintzen ditu unitate didaktikoak eta korrika ikastetxeetan lantzeko, baina era berean haiek ere pila bat ematen digute guri. Alde batetik lekuko hartzeak eskuratzen dituzte korrikaro, haien eskola inguruan edo saiatzen dira, baina bestalde LH-ko ikastetxe guztiekin korrika txikia antolatzen ari gara. Hilaren 24ean izango da, 24 goizean izango da. Eta esan bezala hori LH-ko ikastetxe guztiekin. Eta aurten korrika gaztea ospatuko dugu martxoaren 25 goizean. Hau da, korrika goizaldean pasako da eta goizean edukiko dugu zerbait egiteko. Eta gazteekin ere pixka bat aldatu dugu, orain arte Eusliderren bidez egin izan dugu korrika gaztea. Aurten zuzenean ikastetxeekin harremanetan jarri gara eta lortu dugu Irungo 7 DBH-ko ikastetxeekin korrika gaztea antolatzea. Imaginatzen dut gainera aurten korrika ofiziala goizeko ordu txikitan pasako denez, parte hartze hori aurretik sustatzea garrantzitsua izango dela, ez zeren azkenean honek parte hartzeari nolabait eragingo dio. Bai, eta zentzu hortan alde batetik noski jendea animatu, baina nik uste dut jendea orokorrean ateratzen dela, ez? Jendea korrika mugitzen du jendea, badauka zerbait oso erraietakoa eta euskararen aldeko azkenean lasterketa bat izan arren nik uste dut ertz asko ikutzen dituen gauza bat dela. Baina bai gure aldetik jarriko dugu, gure asmoa da, oraindik zehazteke ditugu, baina oso urruti uzten dugunez korrika 2 egunetan, garraioa jartzea bueltatzeko, emozionatu eta ia beraraino joaten dena gero ekarriko dugu Irunera, gauza bera Gurutzetik, Gantxurizketatik, eta gero gosari puntuak eta jartzea, hau da, jendeari ahalik eta goxoen egitea ordu horietan jeikitzea. Bai, hori da gure asmoa. Horixe galdetu nahi zuen, zer eskatzen diozuen 24. korrika honi, pixka bat zeintzuk diren aurreikuspenak edo zuen asmoak behintzat. Azkenean, alde batetik lekuko hartze guztiak izan daitezela goxoak eta, askotan jendea osotuzik jartzen da lekuko hartzen duenean, ez? Izan dadila hori, izan dadila irudi hori, baina izan dadila baita ere atzetik handuen guztia, izan dadila lanaren ispilu, izan dadila euskararen aldeko gauza bat, izan dadila herriko 1000 eragile batzen dituen gauza bat, eta izan dadila zerbait denontzat gozagarria. Hemendik kontatutako guztia eskertzen ditugu Maili eta jendea animatzen dugu, zuek zabalduko dituzuen hurrengo berri eta detaile guzti horien
adi egon dadin eta Hori da. gertutik jarraitu ditzan, beraz mila esker eta zorte hon. Zuei, eskerrik asko.